Tatxin eta tatxa. Ja, bueno, bai, egia da. Badakizue guk zer egiten dugun, zer gustatzen zaigun asko. Zer? Jolastea pilo bat. Eta? Zer egiten dugu? Dantza. Zuei musika gustatzen zaizuen? Zer egiten da musikarekin? Dantza. Abestu. Jolastu. Entzun. Eta batez ere. Garrantzitsuena. Nola pasa? Baina oso ondo pasa. Ondo pasako dugu? Gazteitu batean bezala, ikusten begiak batean. Horrela. Zuka duzu? Zergatik! Jarri musika datzan! Zer nahi du? Badatorre? Bat, bi eta hiru! Guantanamera, paseko zen! Guajira! Eta... trompeta... Bai, joko dut probatzeko, Vale, venga. Hortik! Vale, venga. Esan zuen barri eta hiru, venga. Tatxa! Mesedez! Jende aurrean eta... Zelotza! Eta tramposa deitzen didate beti. Bai! Joko dugu abesti polit bat.
Itzurengo harotzak erramun joakin, asarre homen zaude zeren dugun jakin, xanturik ez daiteke fidatu zurekin, San Kristoa lurtuta joaiak egin. Erran dio bere Andreari, urtu behar dinago ekarran santu hori, gizona zertazoaz bekatu da hori, ez zion hau erranen sekulan ne hori. Garaile ramuntxo joakin, aserre omen zira zeren dudan jakin, konfesia zaitez ongi erretorarekin, ez dut ezer fidatu sainduek zurekin. Zainjurika inon bazarete, egoiten alzarete, hemendik aparte, baldin arotzori ginek jakinen balute, johairen egiteko urtuko zaituzte. Joakin, asarre homen zaude, zeren dugun jakin, xanturik ez daiteke fidatu zurekin, San Kristoa lurtuta joairiak egin. Maitia galdegin zautan polita nintzanez, Maitia galdegin zautan polita nintzanez, polita
poli nintzela baina, larrua beltz, larrua beltz. Maitia galdegin zautan premun izanez, Maitia galdegin zautan premun izanez, Premu nintzela baina, etxerik ez, etxerik ez. Maitia galdegin zautan boltsaba nuenez, Maitia galdegin zautan boltsaba nuenez, boltsaba nuela baina, dirurik ez, dirurik ez. Maitia galdegin zautan lana banuenez, Maitia galdegin zautan lana banuenez, lana banuela baina, gogorik ez, gogorik ez. Gaixoa hil behar dugu biogozez, Gaixoa hil behar dugu biogozez, Gozez hil behar baina, elkar maitez, elkar maitez.